zaila da oso, beldurrez gaude eta denok, irribarre hau ez dago zai, bizi nahi du hemen ta orain. Askok tira ginarren, oreka mantentzea da hemen, maitasunean gako. Baldintzarik gabe eman, jaso nahi genukenaren eredu izan, edo zer datorrela. Ez banaiz nire, enaiz, enaiz. Ez banaiz nire, ez banaiz nire, enaiz, enaiz. Ez banaiz nire, ez banaiz nire, enaiz, enaiz. Ez banaiz nire, enaiz, enaiz. Askok tira ginarren, oreka mantentzea da hemen, maitasunean gako. Baldintzarik gabe eman, beste motxilekin ulerkorra izan, zainduz norberarena. Askok tira ginarren, oreka mantentzea da hemen, maitasunean gako. Tara-tara-tara-ta, baldintzarik gabe eman, jaso nahi genukenaren eredu izan, edo zer datorrela. Zer gertatu da, atzo arte dena zen eder, biok nora ezean gaur, gizarremanak. Orekari baten gixan bi aldeko dira, ta zinegona eranzteko adore apur bat, lortu nahian ausardiaz. Lehen aldiz, lehen etxinaiz, askok tira ginarren, oreka mantentzea da hemen, maitasunean gako. Baldintzarik gabe eman, jaso nahi genukenaren eredu izan, edo zer datorrela. Saiatzen nabil, eskaintzen naizen hori, kondizio barik, nor zaren jakin, bitartean eraikizune bat elkarrekin. Zaila da oso, beldurrez gaude eta denok, irribarre hau ez dago zai, bizi nahi du hemen ta orain. Askok tira ginarren, oreka mantentzea da hemen, maitasunean gako. Baldintzarik gabe eman, jaso nahi genukenaren eredu izan, edo zer datorrela. Ez banaiz nire, enaiz, enaiz. Ez banaiz nire, ez banaiz nire,
mantentzea da hemen maitasunean gako. Baldintzarik gabe eman, beste motxilekin ulerkorra izan, zainduz norberarena. Askok tira egin arren, horreka mantentzea da hemen maitasunean gako. Baldintzarik gabe eman, jaso nahi genukenaren eredu izan, edo zer datorrela. Zer gertatu da, atzo arte dena zen eder, biok nora ezean gaur, gizarremanak. Orekari baten gixan bi aldeko dira, ta zinegona eranzteko adore apur bat, lortu nahian ausardiaz. Lehen aldiz, lehen etxinaiz, askok tira ginarren, horreka mantentzea da hemen maitasunean gako. Baldintzarik gabe eman, jaso nahi genukenaren eredu izan, edo zer datorrela. Saiatzen nabil, eskaintzen naizen hori, kondizio barik, nor zaren jakin, bitartean eraikizune bat elkarrekin, zaila da oso, beldurrez gaude eta denok, irribarre hau ez dago zai, bizi nahi du hemen ta orain. Askok tira ginarren, horreka mantentzea da hemen maitasunean gako. Baldintzarik gabe eman, jaso nahi genukenaren eredu izan, edo zer datorrela. Ez banaiz nire, enaiz, enaiz. Ez banaiz nire, ez banaiz nire, enaiz, enaiz. Ez banaiz nire, ez banaiz nire, enaiz, enaiz. Ez banaiz nire, enaiz, enaiz. Askok tira ginarren, horreka mantentzea da hemen maitasunean gako. Baldintzarik gabe eman, beste motxilekin ulerkorra izan, zainduz norberarena. Askok tira ginarren, horreka mantentzea da hemen maitasunean gako. Baldintzarik gabe eman, jaso nahi genukenaren
Zer gertatu da atzo arte dena zen eder biok nora ezean gaur gizarremanak orekari baten gixan bi aldeko dira ta zinegona eranzteko adore apur bat lortu nahian ausardiaz lehen aldiz lehen etxinaiz askok tira ginarren oreka mantentzea da hemen maitasunean gako baldintzarik gabe man jaso nahi genukenaren eredu izan edo zer datorrela saiatzen nabil eskaintzen naizen hori kondizio barik nor zaren jakin bitartean eraikizune bat elkarrekin zaila da oso beldurrez gaude eta denok irribarre hau ez dago zai bizi nahi du hemen ta orain askok tira ginarren oreka mantentzea da hemen maitasunean gako baldintzarik gabe man jaso nahi genukenaren eredu izan edo zer datorrela ez banaiz nire enaiz ez banaiz nire ez banaiz nire enaiz ez banaiz nire askok tira ginarren oreka mantentzea da hemen maitasunean gako baldintzarik gabe man beste motxilekin ulerkorra izan zainduz norberarena askok tira ginarren oreka mantentzea da hemen maitasunean gako baldintzarik gabe man jaso nahi genukenaren eredu izan edo zer datorrela zer gertatu da atzo arte dena zen eder biok nora ezean gaur gizarremanak orekari baten gixan bi aldeko dira ta zinegona eranzteko adore apur bat lortu nahian ausardiaz lehen aldiz lehen etxinaiz askok tira ginarren oreka mantentzea da hemen maitasunean gako baldintzarik gabe man jaso nahi genukenaren eredu izan edo zer datorrela
saiatzen nabil, eskaintzen naizen hori kondizio barik, nor zaren jakin, bitartean eraikizune bat elkarrekin, zaila da oso, beldurrez gaude eta denok, irribarre hau ez dago zai, bizi nahi du hemen ta orain. Askok tira ginarren, oreka mantentzea da hemen, maitasunean gako, baldintzarik gabe eman, jaso nahi genukenaren eredu izan, edo zer datorrela. Ez banaiz nire, enaiz, enaiz. Ez banaiz nire, ez banaiz nire, enaiz, enaiz. Ez banaiz nire, enaiz, enaiz. Ez banaiz nire, enaiz, enaiz. Askok tira ginarren, oreka mantentzea da hemen, maitasunean gako, baldintzarik gabe eman, beste motxilekin ulerkorra izan, zainduz norberarena. Askok tira ginarren, oreka mantentzea da hemen, maitasunean gako, tara-tara-tara-ta, baldintzarik gabe eman, jaso nahi genukenaren eredu izan, edo zer datorrela. Zer gertatu da, atzo arte dena zen eder, biok nora ezean gaur, gizarremanak, orekari baten gixan bi aldeko dira, ta zinegona, eranzteko adore apur bat, lortu nahian ausardiaz, lehen aldiz, lehen etxinaiz. Askok tira ginarren, oreka mantentzea da hemen, maitasunean gako, baldintzarik gabe eman, jaso nahi genukenaren eredu izan, edo zer datorrela. Saiatzen nabil, eskaintzen naizen hori kondizio barik, nor zaren jakin, bitartean eraikizune bat elkarrekin, zaila da oso, beldurrez gaude eta denok, irribarre hau ez dago zai, bizi nahi du hemen ta orain. Askok tira ginarren, oreka mantentzea da hemen, maitasunean gako, baldintzarik gabe eman, jaso nahi genukenaren eredu izan, edo zer datorrela.
Askok tira ginarren, oreka mantentzea da hemen, maitasunean gako. Baldintzarik gabe eman, beste motxilekin ulerkorra izan, zainduz norberarena. Askok tira ginarren, oreka mantentzea da hemen, maitasunean gako. Baldintzarik gabe eman, jaso nahi genukenaren eredu izan, edo zer datorrela. Zer gertatu da, atzo arte dena zen eder, biok nora ezean gaur, gizarremanak. Orekari baten gixan bi aldeko dira, ta zinegona eranzteko adore apur bat, lortu nahian ausardiaz. Lehen aldiz, lehen etxinaiz, askok tira ginarren, oreka mantentzea da hemen, maitasunean gako. Baldintzarik gabe eman, jaso nahi genukenaren eredu izan, edo zer datorrela. Saiatzen nabil, eskaintzen naizen hori, kondizio barik, nor zaren jakin, bitartean eraikizune bat elkarrekin, zaila da oso, beldurrez gaude eta denok, irribarre hau ez dago zai, bizi nahi du hemen ta orain. Askok tira ginarren, oreka mantentzea da hemen, maitasunean gako. Baldintzarik gabe eman, jaso nahi genukenaren eredu izan, edo zer datorrela. Ez banaiz nire, enaiz, enaiz. Ez banaiz nire, ez banaiz nire. Irumendi telebista, mendiaren sortua, bertsola garria, denontzat pentsatua. Irumendi telebista. Irumendi telebista, mendialdean sortua, bertsola garria, denontzat pentsatua. Irumendi telebista. Irumendi telebista. Kaixo, gueki eta laia gara, 5. mailako telesaioa aurkeztuko dizuegu. Orain Gabonok datozte eta gozatu pizkotxo bat telesaio honekin. Orain iraila, urria eta azaroko urtebetetzeak esango dizkizuegu. HH2 eta Irun HH2, aiur urriak 7. HH irumentu urriak 9 eta HH3 haizea irailak 17. HH4 eta 5, HH5 malen irailak 10. Adrian irailak 6, Olatz irailak 13 eta Aiala urriak 23. Manez azaroak 3 eta Aner azaroak 7. LH2 Odei azaroak 20 eta Sare irailak 28. LH3 Enarabueno irailak 19
Lander urriak 17, Baresi azaroak 15 eta Maider azaroak 24. LH Laun, saioa irailak 12, Roia urriak 27, Naroa azaroak 4, Ilenia azaroak 3 eta Iraide urriak 3. LH bosten Marlon iraila 14. LH zein Ares azaroak 14. Irakasleak Ander urriak 20 eta Igor urriak 1. Zorionak denoi! Orain Eki eta biok magia egingo dugu. Badakizue zer den magia? Pertsona batzuk pentsatzen dute zientzia dela eta beste batzuk tranpa dela uste dute. Lehenengo magia truko hau da. Daukat kutzillo bat. Hala, Eki, nola egin duzu? Magia. Eta orain nire trukoa. Honetarako kartak behar ditugu. Aukeratu batekin. Bale, erakutsi kamerara. Orain sartu. Zure karta hau zen? Bai. Adi 6. maila, hau da zuen galdera. Zeintzuk dira egin ditugun bi magien trikimailuak? Adi 6. maila, hau da zuen galdera. Zein dira egin ditugun bi magia trikimailuak? Zer gertatu da atzo arte dena zen eder biok nora ezean gaur gizarremanak orekari baten gixan bi aldeko dira ta zinegona eranzteko adore apur bat lortu nahian ausardiaz lehen aldiz lehen etxinaiz askok tira ginarren horreka mantentzea da hemen maitasunean gako baldintzarik gabe eman jaso nahi genukenaren eredu izan edo zer datorrela. Eta Orain telesaioa hasiko da. Kaixo, gu Antone eta Brian gara eta gaur Kutxarte obrari buruz hitz egingo dizuegu. Urriaren 21ean LH lau, LH bost eta LH sei mailakoak joan ginen Gasteizeko antzerki paraiso aretora. Kutxarte bi lagun arteko abenturak kontatzen ditu. Ikusi honek jolasa gozatzera, lagunarteko zailtasunak gainditzera eta edozein amets lor daiteke irudikatzera gonbidatu gintuen. Bi lagun horien izenak Bartolomes eta Komino ziren. Antzerkia ikusi eta gero etxetik ekarritako kutxekin gure kutxa propio egin genituen, hegazkin bat, itsasontzia, kutxa gamer bat, eta gauza asko gehiago. Gero kutxak atera genituen pasillora ikusteko jendeak. Ikusi argazki montaia.
Zer gertatu da atzo arte dena zen eder biok nora ezean gaur gizarremanak orekari baten gixan bi aldeko dira ta zinegona eranzteko adore apur bat lortu nahian. Adi, laugarren maila, hona hemen zuen galdera, noizetan nora joan ginen antzerkira ikustera? Adi, laugarren maila, hona hemen zuen galdera. Noiz eta nora joan ginen antzerkira ikustera? Zer gertatu da atzo arte dena zen eder biok nora ezean gaur gizarremanak orekari baten gixan bi aldeko dira ta zinegona eranzteko adore apur bat lortu nahian ausardiaz. Kaixo, egun Naufal eta Marroan gara, eta gaur Marnetegiri buruz hitz egingo dizuegu. Gainera maeztukekin joan ginen eta 6. maila... Nor zara zu? Nor zara zu eta Naufal? Ez da etorri. Ah, menudo pena. Bueno, gainera maeztukekin eta 6. mailakoekin joan ginen. Eta zegoen futbol zelaia, parkea, logela, jangela, parkea, zegoen denetari. Barnetegia joan ginen irailaren 25, 26 eta 27. Bertan bi logela zeuden. Mendialdeako 3 zikloko ikasle guztiak sartu ginen, besteak maeztukoak. Barnetegia ez. Gainera mendietan txabolak egin genituen. Baina jolasak, mozorroa, festa, jolas, librea eta gauza gehiago egin genituen. Barria Araban dago, San Milanean Gasteizik gertu. Gogoratzen zarete barritik tatuajeak egin genituen, oso divertigarria izan zen. Adi, 2. maila, hor doa zuen galdera. Non dago barria? Adi, 3. maila, hona hemen zuen galdera. Non dago barria? Zer gertatu da atzo arte dena zen eder biok nora ezean gaur gizarremanak orekari baten gixan bi aldeko dira ta zinegona eranzteko adore apur bat lortu nahian ausardiaz. Lehen aldiz, lehen etxi naiz, askok tira ginarren, oreka mantentzea da hemen, maitasunean gako. Baldintzarik gabe eman, jaso nahi genukenaren eredu izan, edo zer datorrela. Saiatzen nabil, eskaintzen naizen hori kondizio barik. Kaixo, gu Isam eta Marlon gara. Gaur errezetan landu eta aurkeztu eta gero
Lehiaketa batean Ekiren errezeta gozoa irabazi zuen. Zaila denez, makilak brotxetak egiteko oso zaila da. Eta frutasko brotxetak egingo ditugu. Osagaiak hauek dira. Sagarra, matxak, platanoa, txokolatea, txuria edo beltza. Gurean txokolate, beltza izango da. Frutak hartzen ditugu, zuritzen eta garbitzen ditugu. Eta bakoitzak zatitzen ditugu. Gero pintxo makiletan jartzen ditugu. Eta txokolatez estaltzen dugu. Eta jatera. Eta horrela egiten dira brotxetak. Jartzen diogu fruta gehiago edo txokolatea. Fruta gehiago. Bale, eske osasungarriagoa da. Bueno. Toma. Jarri onde. Adi aurrezkuntza, hona hemen zuen galdera. Zein izan da gure errezeta? Adi Aurrezkuntza, hona hemen zuen galdera. Zein izan da gure errezeta? Zer gertatu da atzo arte dena zen eder biok nora ezean gaur gizarremanak orekari baten gixan bi aldeko dira ta zinegona eranzteko adore apur bat lortu nahian ausardiaz lehen aldiz lehen etxinaiz askok tira ginarren horreka mantentzea da hemen maitasunean gako baldintzarik gabe eman jaso nahi genukenaren eredu izan edo zer datorrela. Kaixo, Lebeila. Kaixo, Klae. Gogoratzen zara planetarioa joan ginenean Iruñera? Bai, gogoratzen naiz, oso ondo pasatu genuen. Eta informazio asko ikasi eta jaso genuen. Amama Lur filma ikusi genuen. Oso film polita zen. Hor nola aldatzen ari zen espazioa eta nolakoek esplikatzen zuen. Bai, niri gustatuko litzaidake berriro joatea. Bai, niri ere. Orain jarriko dugu bideo bat planetarioi buruz. Baitango lurraldetan non geratzen den denbora non ez dagoen arnaz bideri non ez goazen inora non oiukatzen urbiltzen garen erraldoiaren ondora igonazazu nire mendira zure gailurretik gora. Adi lehenengo ziklo, hona hemen zuen galdera. Nora joan gara planetario ikustera? Adi lehenengo ziklo, hona hemen zuen galdera. Nora joan gara planetario ikustera?
zer gertatu da. Atzo arte dena zen eder biok nora ezean gaur gizarremanak. Orekari baten gixan bi aldeko dira ta zinegona eranzteko adore apur bat lortu nahian ausardiaz lehen aldi. Bueno, eta honekin telesaio amaitu dugu. Espero entretenituak egon izana. Hurrengo urtera arte! Agur! Irumendi telebista, mendiaren sortua.